Arratsaldeon eta ongitorria que Ainhoa Antxorranetak emango digu hitzaldi hontara. Ongitorriak ze erranin zero zabor taldearen izenean eta batez ere hitzaldi hau eta beste batzuk antolatu dituen Gipuzkoa zutiken izenean. Ainhoa Antxorraneta ez dizuete aurkeztuko, etorri zareten guztiok gai hontaz nahiko jakitunak izate eta ezagutzen duzue bere kurrikuluna, asko eskertzen duguna, ez bakarrik erraustegia gelditu izanagatik, ze orain hori hartzen dute kargu, baina baita ere Gipuzkoako hondakinen partzuergo edo GHK-tik Gipuzkoan plan txukun bat aurre ateratzen egindako adeginagatik eta martxan jarritako proiektuagatik. Hitzaldi hauek antolatu dituen Gipuzkoa zutikek dauka ohar bat prestatuta eta hortik atal batzuk edo nagusiak irakurriko ditut pixkat girotzeko ze izpiritutan montatzen da hitzaldi hau eta hitzaldi hauek. Esaten du Gipuzkoa zutikek, angula ustelak elkartasun bira. Kasu benetan larria da eta Euskal Herri osoan jendea ohartarazi nahi dugu jokoan dagoenaz. Gaur egun inoiz baino indartsuago eta kupidagabeago agintean dagoen Euskal Erregimenaren politika nolakoa den oso errepresentatiboa da Ainhoa Intxaurrandieta eta Iñaki Errazkinen kasua. Irailean epaituko dituzte Gipuzkoar guztiontzat ekonomikoki kaltegarria eta Donostialdeko milaka herritarren osasunarentzat arrisku garbia den erraustegia gelditzeagatik. Ondasun pertsonaletatik 100 milioi euro eskatzen diete, erabat onartezina. Gure irakurketa, Gipuzkoa zutikeen irakurketa, zer dago jokoan, epaiketa mugagarria. 2018ko irailean izango dira epaituak, 2013an erraustegia gelditu zutelako, Ainhoa Intxaurrandieta eta Iñaki Errazkin. 100 milioi eurotik gora eskatzen dizkiete Euskal Erregimenak, garai hartako GHK-ko lehendakariari eta garai hartako ingurumen diputatuari. Auzi honek Gipuzkoa eta hondakinen gaia gainditzen du erabat. Ulertzen du beste edozein lurraldeetan, beste edozein proiektu estrategiko gelditu izan balitz, berdin-berdin egingo lukela erregimenak. Hau da, betikoi negozioa ukitu dietenak zigortzen saiatu, modu pertsonalean eraso eginda. Zein da epaiketa honekin Euskal Erregimenak bidaltzen ari zaigun mezua? Ezin dela erregimenaren eredua zalantzan jarri. Beste eredu bat nahi duten herritarrek hauteskundeak irabaztea lortzen badute ere, eta milaka milioiko zorra dakarten proiektuak alferrikakoak direla probatzen badute ere, negozio horiek ezingo direla ukitu. Bestela, zureak egin du. Epaiketa hau mugarria izango da eta Intxaurrandieta eta Errazkin zigortzen badituzte, mugarri oso arriskutsua jarriko dutela ulertzen dugu. Aurrerantzean edozein proiektu gelditzen saiatuko denak, aurrekari honen itzal izugarria izango du. Hitzaldi honetan ikusiko dugu erraustegiaren kasuko gertakizun zehatzetan oinarrituta Euskal Erregimenak nola funtzionatzen duen. Ustelkeriari lotutako 11 gertakizun ezagutuko ditugu. Lapurtutako ordenagailuaren eta suntzitutako dokumentazioaren kasuak, bankuekin egindako tratu absurdua, enpresen txostenak idatzi zituzten funtzionarioen kasua, beharrezkoa ez den gastu publikoa justifikatzeko gain dimensionatutako datuak, diru publikoa betikoen esku pribatuetara pasatzeko mafiaren jokamoldea da. Erabat onartezina demokrazia batean. Herritarrak gertatzen ari denaren gainean informatzea da lehen helburua. Herri-zerri, gogoeta eta eztabaida egitea ere bai, erakunde publikoetan politika egiteko moduez, gaur egun bizi dugun egoeraz. Intxaurrandieta eta Errazkini herritarron babesa adierazte ere helburua da. Herritarron osasunaren eta diru publikoaren defentsan hartu zutelako erraustegia gelditzeko erabakia. Ez gaituzue beldurtuko, guk ere egingo genuke. Herritarron interesak defenditzen dituztenak horrela zigortzen saiatzea ez dugu onartuko. Gure ustez, epaitu beharreko bakarrak Euskal Erregimenaren ustelkeria eta mafia jokabidea dira. Eta iraileko epaiketarekin aurrera jarraitzen badute, epaiketa hori herritarron interes orokorren aurka ari diren politikariak kalean epaitzeko baliatzeko asmo osoa daukagu. Horregatik, kartelean erabili dugun leloa hori izan da.
norbait epaitzekotan epai ditzatela ustelak. Horraino, Gipuzkoa zuntik zabaldu du, edo zabalduko duen komunikatua, girotzen duena eta girotzen duena Ainhoari egiten digun ongietorria eta bere itzaldien esarra, eta hortik aurrera, pues Ainhoak kontatuko digu, jak, oso ondo zautzen duen gaia. Barkatu behar ondo iristeagatik, kotxea ere hor nun baitutze behar izan dut, aparkatzeko, eta katabultak egin nahi. Nik izateak zutik bat ditut, eta bere gustatzen, hori eta, badiru di irakasera nahi zela, zutik ikasleak, eta zaitu da zera gustatzen. Ez dakit, agian, handi diren bat ondo itzali ditzake? Bai. Ikusteko... Bueno, nik... Hola. Ez, zuen, hori da, bestaldekoak Una y una sería bien, ¿no? Hola. Hola, hola. Hola, chupu. Bien. Zubita korrostegia diru publikoa erretzako makina, ez? Erretzako makina edo potxiko pribatuetara dirua pasatzeko negozioa, makina, edo nerezuen moduan, edo esan, ez? Azkenean, ikusiko dugun moduan, sikonez, demanda zertan datzan, eta gero ya lehen aipatutako kasu horiek edo beste batzuk ere aipatuko ditut. Nik hitzaldiak ematen ditudanean edo zein zalantza, kezka, edo zein gauza daukazutela, moztu, aldatu lasai, eta ez da bai dutuzak dugu, edo nahi zuten moduan, demanda, ez da oso ondo ikusten, baina bueno, berdin da. Urrian 17an sartu zuten demanda, sartu ziguten Erazkin eta Leri demanda, eta eskatzen digutena da, batetik, enpresekin kontratua apurtzeagatik, horren duzen kalte ordaina, 8,2 milioi euro. Suapekin orain arte ordein dutakoa, banketxeain baritutako dirua, 23 milioi euro. Eta 41 milioi euro. Hau da, prentxak zabaldu duen zifra. 41 milioi euro eskatzen digutela. Demanda irakurita, dira, 41 milioi euro, gehi hemendik aurrera eta 15 urtetan, Suapek sortu dituzten kalteak. Ezin daitezke beste 40, beste 50, edo 60 milioi euro, ez dakigu, ez dago zehaztua. Horrek ze esan nahi du, behin zifra honetan sartuta 41 milioi euro, edo 140, bere berdin diferentea da, eh? Ordein ezina da. Baina bueno, hori da eskatzen digutena, eta printzipioz zergatik sartzen digute Iñaki Erraskin eta Neri, ez? Demanda hau. Azkenean erabakia, guk bai Iñakik eta nik negoziatu genuen, enpresekin, kontratua apurtzearena, guk aurreakordio bat sinatu genuen, baina erabakia behin betiko izan zen, behin administrazio kontseiluak eta ondoren konsortzioak erabakia berresten duenean. Ez? Azkenean guk ez genuen botererik, guk sinatzeko ez da apurtzeko inongo kontraturik konsortzioko batzarrak ematen ez bazen baimen hori du. Orduan, konsortzioko batzarrak hartzen du erabakia, gertatzen dena, ba, 23 herrietan, 23 salatu egiten baditugu Gipuzkoan, 88 edo 89 herrietatik, 23 herrietan salatzen baditugu pertsonak, horrek suposatzen du, ba, haserrea agian eskuetatik ies egiten direla. Ez da, orduan, neurtuagoa da, Iñakitan eri, gainera ez bera, hola pertsona relevanteak, ez, ezkara batzalean, edo, orduan, bueno, pixka bat neurtuagoa, ematen dute golpea, baina neurtuagoa. Eta beste irakurketa bat egiten duguna da, ba, pixka bat argazkian atera ginean gubiok. Gubiok atera ginean enpresekin eta argazki horrek mina bat zuen. Ez argazki horrek adierazi zuen behingoz instituzioak, administrazio publikoa, enpresen gainetik jarri zela eta herritarren mesedetan. Eta horretara ez daude ditua. Eta argazki horrek mina bila egin zuen. Arduan behiz pixka bat, eta eturko moduan edo, erabaki dute, salaketa gurik sartzea. Ez dakit oso ikusten den, baina horre ikusten dira pertsonai batzuk. Ordo de Carlos Ormazabal, Marti Durano, Odon Elorza eta Ben Txitxaso kontratua sinatu zenean. Kontratua apurtzeagatik eskatzen diguten kalte hor baina, egingo dugu pixka bat atzera eta jarriko gera nola sinatu zen kontratu hori, ez? Kontratu hori sinatzen da 2011ko maiatzean. 2011ko maiatzean, hauteskundeak baino astebete lehenago, Bilduk gehiengoa lortu zuen, Aldundian, udaletxe gehienetan Gipuzkoan, eta astebete lehenago sinatu zen kontratua.
Kontratua sinatu zenean, kontratuaren parte batek, esaten zuen, hiru hilabetetara enpresek aurkeztu behar zutela proiektu basiko definitiboa. Hau da, proiektu definitiboa, behin betiko proiektu aurkeztu behar zuten hiru hilabeteko epea. Eta hiru hilabete zituzten hori egiteko, ez? Hiru hilabetetara, ja, Aldundian diputatua Juan Carlos Aldundizen da, Donostiko alkatea Juan Carlos Izagirre, eta herrietako alkateak ere ia bildukoak dira. Zer gertatzen da, GHK-an eta mankomunitatetan oraindik aldaketak ez direla gauzatu. Orduan, funtzioetan daude, GHK-ako administrazio kontseiluan eta konsortzioan, EAJ eta PSE eta maika bateko kideak funtzioetan daude. Ja badu dituzte diputazioetan adudan, baina GHK-an jarritzen dute. 2011ko abuztuan aurkezten dute FCC zerbitzu Altuna Iuria eta Muriasek aurkezten dute proiektua, behinbetiko proiektua, eta GHK-ak orduan funtzioetan dagoen GHK-ak ikusten du eta teknikariek ikusten dute ez dituela oinarriak betetzen. Derrigorrezkoak ziren oinarri teknikoak ez dituztela betetzen, baina urrutitik ere. Eta ez dute aztertu ere egiten proiektua. Eta bueltan bidaltzen dute proiektua eta ematen diete hilabete bateko prorroga, beste hilabete bat, funtziotan daude maiek, beste proiektu basiko definitibo bat aurkezteko. Hori egin aurretik, Juan Carlos Aldundizek ingurumen diputatuak eta gero GHK-ako lehendakari izango denak, esaten die ez sinatu, ez prorrogarik eman, ni izango naiz lehendakari, eta aztertu behar dugu Gipuzkoar gizartean aldaketak eman dira, hondakinen sorreran aldaketak eman dira, eta aztertu egin behar dugu egoera berria. Kasurik egin gabe, prorroga bat ematen zaie eta irailerako gustatzen da beste proiektu bat aurkezteko edo epea. Gustatzen da prorroga hori. Irailean 11an aurkezten dute berriro ere beste proiektu basiko definitiboa. Eta berriro ere oinarriak ez dituzte betetzen. Teknikoki txapuza bat, baina bueno, pasada bat. Eta badirudi guritzen guruti pasatzen horrelakorik, ez? Egin daitekenik, ez? Horrelako apustu baten aurrean, horrelako kontratu baten aurrean, eta jakinda gainera, datozen berriak, ba, ez daudela proiektu horrekin ez dutela bat egiten, lanak ondo egin, ez? Ba, impunitatea inpes gain handia da, horretara ere, ez zirela, ez zutela hori egin behar, ez? 2011ko irailean, aurkezten dute proiektu basiko definitiboa ere, atzera botatzen dute, GHK-atik, ez duelako, baldintza minimorik betetzen. Zer gertatzen dagoan berriro ere, Juan Carlos Aldundizek esaten dio Carlos Ormazabali, ni izango naiz, datorren hilean, GHK-ako lehendakari, Gipuzkoako beharrak aldatu egin dira, ez sinatu ezerrez, ez onartu ezerrez, bertan bera utzi, eta aztertuko dugu gaia. Momentu bat, bertan bera gelditu izan balitz, bigarren aldia denez, enpresak aurkeztu dutena proiektu basiko definitiboa, bertan bera gelditzeagatik, 0 sentimo ordaindu beharko litzateke. 0. Beraiek ez dutelako bere partea proiektu basiko definitibo egitearena ondo bete. Eta orduan 0 eurotan geldituko litzateke. Baina ez dute hori egin nahi, noski. Notuta utzi nahi dute eta beste prorroga bat ematen dute Aldundizek esandakoaren kontra. 2011ko urrian aurkezten dute proiektu basiko definitibo bat, baina ikusita iraian, azkeneko prorroga eman zietenean ikusita ba, ze kapazitate, ze gaitasun teknikoa daukan UTE horrek, enpresa horiek ze gaitasun teknikoa duten, jartzen dituzte GHK-ako langileak proiektua egitera, UTEaren proiektua. Hau da, langile publikoak, soldata diru publikoa kobratzen duten langileak jartzen dituzte proiektua egitera. Ez direlako gai, UTEkoak, FCC, zerbitzu eta hauek, ez direlako gai kontratua proiektua egitekoa. Orduan, langile publikoek laguntzen diete proiektu egiten, baina gaina langile horiek dira teknikariak. Eta langile horiek gero dira baloratu behar dutenak proiektua, beraiek egingo duten proiektu hori, beraiek baloratu behar dute. Eta hori da 2011ko urrian, Aldundizi izendatu aurretik, lehendakari izendatu aurretik, aste bete lehenago, onartzen den proiektu basiko definitikoa. Sinadura horrek, sinatzen da, ontzat ematen da proiektua, eta gero ikusiko dugu proiektu hori ontzat ematen da, salbidade askokin, oraindik ere gabezi handiak ditulako,
Baina onartu egiten da, sinatzen da, ontzat ematen da, eta horre dia ematen dio uteari, eskumena kobratzeko batzor baina. Horrek, ja, indarrean jartzen du kontratua. Kontratua ez dago indarrean, sinadura hori dagoena. Eta ja, hortik aurrera kontratua indarrean dago, apurtzen bada kontratua, horren du indarra. Hemen, ikusten da, nahiko gaizki ikusten da, baina bueno, IBH da GHK kontratatuta zuen ingenieritza belga bat. Bere abokatua Balza, ospio hoxe. Bueno, atutxaren aurrekoa, ez? Interiorreko burua, sail burua, bere abokatu da. Orduan, ikusten zu ez jende artean mugitzen ari garen, eh? IBH-ek bidaltzen du, 2011ko azaroan bian, ja, Juan Carlos Alduntzin, da, GHK-ako lehendakaria, eta GHK-an bildu du gehiengoa, konsortzioan ere bai. Eta bidaltzen du e-mail bat GHK-ara, esan az GHK-ako teknikariei, politikariek ez dute jasotzen, gero jasotzen dugu urtetara. En la introducción se hace referencia a documentos que no han sido transmitidos a GHK. A mi modo de entender, la prelación de documentos es incorrecta. Jarraitzen du, hemen beste zera batzuk. De forma general, consideramos el contenido del documento como incompleto. Sinatuta dago. Pero entendemos que el mismo será debidamente completado por la UTE frente a la entrega de la próxima revisión a validar por parte de las asistencias técnicas de GHK y aprobación de GHK, según el pacto de caballeros, Gentleman Agreement, acordado entre las partes participantes. Zer egin zuten? Hau, urtetara, izan genuen guztionen berri, eh? Zer gertatu zen? Proiektu basiko definitiboa azkeneko aurkeztu zutenean, ja onartu beharra zegoen urrengo astean, Alduntzen izango zelako lehendakaria, onartu zen eta egin zuten un pacto de caballeros. Eta pacto de caballeros horretan, esan zuten, bueno, falta dira goza pila bat, espezifikazio teknikoa, falta da goza pila bat, baina entregatuko duzue. Abenduan edo aldu zutenean entregatuko duzue, baina ontzat emango dugu. Fidatu egiten gera, eta egiten dute Gentleman Agreement. Esan beharra dago aurreko GHK-an eta oraingoan gizonezko direla derrak, eh? Ez dago emakumeri. Gure legegintzaldian orduan, 1970 edo emakumea ginen, batzarrak erabilerak euskaraz egiten ziren 1100ean, aurrekoan eta ondorengoan, 1100 gizonak eta gazteak. Norbaitek azterketa soziologiko bat egin nahi badu, hor badago egiteko. Hau da, ba, 2014ean edo topatu genuen. Esan duzu hori urtetara zengo jakintzen zela, zeka eskutuan edo... Bai, bueno, ikusiko ez du, itzaldi guztia zehar, baina guz hartu ginenean GHK-an, lehenengo konturatu, bueno, lehenengo ikusi genuen gauza izan zen, dokumentazioa falta zela. Akta asko genituen, beste bilera batzuri erreferentzia egiten zioten aktak genituen, baina akta importanteak edo bilera importanteen aktak ez ziren existitzen, ez paperean, ez digitalean, ez inolako formatutan. Hor garbiketan importantea egin zuten, eta batez ere erabaki pixka bat arraro edo sensibleak hartu ziren bileren aktak desagertu zen. Orduan guk egin behar zen genuen, eta orain nik uste dut ja relatoa bukatu dugula, baina gure lana izan da hor, ikerketaren da. Gusartu ginen eta hasiera batean ez daukazu barruan teknikariak eta langileak bere lana egiten dute. Oso jende hona topatu dugu, baina oztopoak jartzeko zegoen jendea ere bai. Orduan guk egin behar zen duguna urtetan izan da errelatoa idatzi. Errelatoa ofiziala baren nuen, baina horrea da ez. Orduan guk ungera eta kostazegu. Kostazegu desente, ba, dokumentazioa ba, kasu batzutan topatu dugu, baina topatu dugu urtetara, eta beste batzutan gero ikusko dugu moduan, ba, desagertu erazi dute ere bat ez. Orduan guri kosta zaigu errelatoa nola izan ziren gauzak idaztea edo ulertzea asko kosta zaigu, ba, horrela bete ez genuelako dokumentazio asko aurkitu. Eta hau ere txosten bada, beraien abokatuak idatzitakoa, guk ere 2014ean euskuratu genuen eta dago fetxatua 2011ean. Eta 2014ean lortu genuen, eta da lehen aipatu dizu da dena, ez? Berak egiten du, eta beraien abokatua da, beraien konfiantzazko abokatua,
alderdikoa da. Eta berak egiten du, el proyecto básico definitivo entregado con fecha 10 de agosto del 2011 no cumple con los mínimos exigidos, al punto que ni siquiera es susceptible de valoración técnica y es devuelto al contratista, que ni discute ni cuestiona esta decisión. El proyecto básico definitivo entregado con fecha 12 de septiembre, ahora le tengo prorrogan, de 2011, no es devuelto, pero presenta tantas deficiencias que la única alternativa para lograr un documento aprobable es la participación de las asistencias técnicas de GHK y del personal propio de la sociedad. Hauda, langile publikoak kontra lanean jarri zituztela, berak ere aitortu egiten du, ¿eh? En la elaboración de las subsanaciones al documento, ello obliga al contratista a la entrega de un nuevo documento con fecha 11 de octubre del 2011. La remisión de la documentación referida a las especificaciones técnicas de determinados equipos del CGRG, Centro de Gestión de Residuos de Gipuzkoa, que se incorpora a la convocatoria del Comité de Gerencia, vuelve a presentar defectos técnicos que obligan a su subsanación. ¿Ya? Azkeneko aukeran, horrek ere, obliga a la subsanación. ¿Ya? Como conclusión, hay que señalar que todos estos datos acreditan que el contratista no está aplicando su solvencia técnica al contrato, ya que toda la documentación técnica es altamente defectuosa. Y solo la colaboración, de paréntesis artean, como veremos, anticontractual, o sea, jakitun dira, kontratuaren kontra direla, legearen kontra direla, de los equipos de GHK, permite un documento no excelente, sino simplemente aprobable en el caso del proyecto básico definitivo. Eta ausartu nahi ziguten. Ausartu nahi ziguten, eta hau gainera, garrestu, ordein gula den. Txostena luzea da, makula da. Atera ditut, enpresak apiskat egin dut, baina bueno. Son tan detallados el pliego y el contrato que los incumplimientos se hacen evidentes. La existencia de muchos y reiterados incumplimientos en los documentos técnicos presentados ha resultado evidente en las opiniones trasladadas por los técnicos y asistentes. Ello obedece a dos causas: incapacidad técnica, voluntad deliberadamente rebelde al cumplimiento. UTA, que puede estar haciendo un incumplimiento deliberado, ¿ves? Naita. La urgencia de la infraestructura hace que el contratista juegue a tratar de moderar sus obligaciones con incumplimientos que lógicamente siempre van en su beneficio. Presa daukagu, bildu sartuko delako instituzioetan, badakite, eta orduan, egite dituzte horrelako astakeria, berdintzaileelako badakitelako sinatu ditugula. Beraien mesedetan. Alegia. Ez? Hori da, beraien abokatuak, konfiantzazko abokatuak egiten nuen txostena. Eta, bueno, pero incapacidad de los técnicos de la UTE, eta bueno, hori da, txostenean, GHK oso ondo jartzen du, GHK momentu oso ondo jokatu zuen, baina urtearekin, badauka ikusten ez duen, zera dukala, ez? Eta kontratu hau dago kaputu benuena eta behin dukari zen duguna. Agin ilegi hau hau duri zehitzen? Carlos Bera Cierto. Berago asesoria zarautzen. Izena bere interesetea dira. Bai, bai, zer gainera gero topatzen ditugu leku guztitan. Erregimeneko parte izaten dira horiek. Ikusten ditugu orain, bera ditu da, Perun edo Berrian ikusitzen duten, saltzen Gipuzkoako errauste planta, hamar aldiz presio txikiagoan, eta GHK-ko logoarekin, ez? Han Perun, errauste planta saltzen eta bere ditu da. Ikusten ditu, ikusten dutzen dara erregimena, bera. Kalte ordaina. Argazki honek mina hondia lan zuen. Eta horregatik, arrazegitako bat hori da, erraskinetan ere, kalte hor hori erreklamatzeko, ez? Hor, lehen esan dut, administrazio publikoa, instituzioak jarri ginen enpresaren gainetik. Negoziak eta horretan, enpresak ez duen ontuak, baldintzak guk jarri genetik. Ez? Zenean, negoziak eta horretan guk jarri genuen bai gainean, administrazio publikoak horako kontratu bat aportzen duenean, eta GHK gainera administrazio publikoa baino eskuak libreago zitun, baino hala ere administrazio publiko moduan jokatu genuen momentu oro, ehuneko hirutik ehuneko zeira ordaindu behar du kalte ordainetan, ez? Eta guk ehuneko hiru ordaindu genuen. Eta hori izan zen guretzako lehenengo segundutik negoziaketa mailan jarri genuena, ez? Guk argi genuen ehuneko hirua gehiek izala, baina esan legeak exigitzen zuen minimoa. Eta hori, hortik ez ginen da mugituko. Eta hori, momentu oro,
mai gainean egon zen. Eta hori lortu genuen, eta horrek mina handia egin zuen. Ose, gainea, asiratik, mazte gintzen, 160 milioi euro ordein duela genitula, gero 80 milioi euro ordein duko genitula kaltu gainetan, gero titularretan 50 milioi euro ordein duko genitula, eta 8,2 milioi, eta asko da, atera ginenean, mina egin zuen. Eta mina egin zuen, eta ordein dara zen edizkin dute ez. Erroste planta, 260 mila tonako eraiki behar zuten, baina diseinatua zegoen 320 mila tona erotzeko. Eta Gipuzkoan, momentu horretan, guk kontratu apurtu genuen momentu horretan, 160 mila tona zeuden. Orduan, argi zegoen, errauste planta egin nahi zuten bai ala bai, eta argi zegoen kanpotik ekarriko zituztela hondakinak erratzeko bertan, ez? Eta hau jarri dut horrelako zera bat, hau da, 2010ean, kontratua sinatu baino urtebete lehenago, maiatzak bost, nire urtebetetza dela, kontorregatik dut dugu goan, maiatzak bostean, IBH-ek ingenieritza horrek, bidaltzen du email bat GH-kako teknikariei. Eta beste gauza batzuren artean, riesgos a los que nos podemos enfrentar con este contrato, ¿ves? Riesgos fuertemente posibles a considerar. Eta riesgo técnico, la planta de incineración está sobredimensionada y además se dispone de una zona de embalaje que permite almacenar residuos. Supongo que has mantenido contactos o has planificado mantener contactos con potenciales empresas o centros de tratamiento de residuos, ejemplo, planta de tratamientos de Vitoria, edo beste batekin. Urtebete lehenago, kontratua sinatu baino urtebete lehenago, bazekiten gaindimentsionatua zegoela. Eta bazekiten kanpotik ekarri bertzenela hondakinak. Eta gaina adibideak jartzen dituzte, ba, Gasteiztik edo beste nonbaitetik. Ja, argi zegoen orduan ere, gaindimentsionatua zegoela, eta azkenean, bueno, erroste planta bat ez da zu nahi duzun gaitasunarekin funtzionatzen duen enpresa bat, erroste planta bat funtzionatu behar duen eko unean, bestela beraiek esaten duten valorizazio hori ez da lortzen. Orduan, nahi eta nahi ez, hondakinak beste lekuetatik ekarri bertzenela. Hori argi zegoen. Oso serio zaudete, bai? Gai da la pixka bat horrela, baino, alaitu horpegi egin, ero zela, atatzen esen txazio batekin. Bueno, swapak, bigarren zera eskatu nahi duten, alain ningoa kontratuaren lapurketa, eta bigarrena swapak. 23 milioi euro ordaindu dira, edo paritu dira banketxeei, orain arte. Eta hau da, 2011ean, Carlos Ormazabal zen GH-ko lehendakaria, ingurumen diputatua, eta bar. Eta Carlos Ormazabalek egiten du horrelako administrazio kontseiluan baimen bat eskatzen du, administrazio kontseiluari, eskatzen dio baimen bat sinatzeko produktu finantzieroak, baino ez du zehazten zer motatako produktu finantzieroak sinatuko dituen. Naiz eta berak ja eskuartean dituen suapak. Guk badakigu, data batzuk, bueno, jarri ditugu lako kronologikoki, emprimendu ez dorinak eta bilera ez dorinak, berak eskuartean ditu swapak, badaki swapak dira desainatu behar dituztenak, baino, administrazio kontseiluan eskatzen du baimen orokor bat, edo zein produktu zero, sinatzeko. Beik, Banko Europeo de Inversionesek jarritako baldintza gota. Banko Europeo de Inversionesek ematen du mailegu bat erroste planta ordaintzeko da, mailegurik handiena, gero Kaixa eta Banestor mailegu txikiago bat onartzen dute. Eta beik onartzen duenean mailegua baldintza batzuk jartzen ditu, eta baldintzetako bat da erabilitako dirua, hau da, maileguan ez da, tori 200 milioia, zure kontuan sartzen ditut eta kitxo, ez? Ni orain obra zibila egiten hasten naizenean, behar ditut 10 milioi, orduan 10 milioi eskuratzen ditut mailegutik. Gero, labeak erosi behar ditu denean, 80 milioi, behi, 80 milioi, 80 milioi, ez? Hori da pixka maileguaren funtzionamendua. Da, erabilitako diruaren gaineko aseguru bat edo egitea behartzen du. Ez mailegu guztiarena. Erabiltzen zoazen enean, diru horren interesak finko mantenduko dituen seguru bat. Bai? Orduan, zuk erabilidezun diruarekin, interesak finko mantentzen badira, administrazioak ez du izango horrelako sustorik, interesak gora edo bera egiten dutenean. Bai?
eskintzen dieten produktua eta onartzen duten produktua berez ez da hori. Swapak dira, ez, mailegu guztiarekiko, dirua erabili edo ez erabili, egingo dugu un kalendario de posible uso de dinero eta egutegi horren baitan ordainketa batzuk ziurtatuko ditugu orain urtetan zehar. Ez bat erabiltzen dirua? Ordein duen behar duzu, interesa. Ordein duen behar duzu, aseguru hori. 6.000 euro hilabetean. 6.000 euro hilabetero, diru erabili edo zera erabili. Hori da, suapak. Hori da, entzia finanzieruak eskintzen du. Kaixa eta banestor. Kaixak egiten du 6 hilabetezko gratu, eta banestor beste 6 hilabete. Kaixa 6 hilabete, banestor 6 hilabete, txantakatu ditu dira. 6.000 euro hilabetero hilabetero. Produktu hau eskaintzen dutenean, egiten diote Carlos Ormazabali horrelako testu konvenientzia bat edo, ez? Bueno, gaitasuna du pertsona honek produktu hau sinatzeko, ulertzen du produktu hau, horrelako azterketa bat egiten diote. Eta azterketa horretan, ikusten duzu moduan, luzea da, eta jarri ditut zatia bakarrik, evaluación del riesgo asumido. Eta kaixak galdetzen dio. ¿Está dispuesto a asumir eventuales pérdidas en la contratación de este instrumento financiero? Sí. ¿Eh? Jugamos con el dinero de todos. Pregunta. Prest, dago. Galerak, onartzeko prest. En caso afirmativo, detalle el alcance de la pérdida. Si estoy dispuesto, si las primas pagadas en el momento de su contratación, si las garantías constituidas inicialmente, sí, los pagos ocasionados por las liquidaciones periódicas del instrumento y o cancelación anticipada del mismo, sí, por cualquiera de los conceptos anteriores. Berdin zait, estoy dispuesto a asumir pérdidas por cualquier concepto. Diru publikoarekin ari gara, berdin da. Eta gainera, kaixak erantzuten dio. La Caixa ha determinado que el servicio del producto de referencia no es adecuado para usted por no poseer los conocimientos y la experiencia necesarios para comprender y valorar los riesgos que implica el servicio o el producto de la referencia y sus consecuencias. Hori erantzun dio kaixak. Banketxeak, o sea, banketxe bat esaten, no, o sea, no entiendes, no te voy a vender este producto. Bueno, si no están del anterior, usted desea contratar dicho servicio o producto, lo puede hacer, claro. Se lo permitimos. Claro, en 1.000.000 euros, Xerkimonik ez uste agatik, suñori. Agar esto, zer esaten du? Kaixak ere maten du negoziak eta zirarik. Horain, Santander da, ezeko behin labaka gana, baina. Lehen kaixak ere mantzuen negoziak eta, eta test de konvenientzia, eta guzti. Ban esto kerti hori da. Claro, jasotzen dute, 2011ko, otxailan. Hau ikusten dutenean, esaten dute, puf, eta bain zer, bueno, dena konpondu daiteke. Urrengo astean egiten diazute beste test de konvenientzia bat. Urrengo astean egiten diote beste test bat, Ormazabali, eta orduan ja kalifikazio aldatu duten da. Orduan ja esaten dute, bai, bai, ostras, kontrolatzen duzu gaia, maiorista zea, sinatu da, sari. Eta ja horrekin, aste beten, aldatu zuen kalifikazioa, de ser minorista y de no entender el producto, a ser maiorista y ser experto en el tema, sinatu dute. Otxailan, 2011ko otxailan parte bat sinatzen dute eta maiatzean, hauteskundea baino aste bete lehenago, beste parte bat sinatzen dute. Eta honekin, lotzen gaituzte, ordaintzera, 6.000 euro, diru erabili, ez erabili, 20 urtetan. Eta hori eskatzen digute horrein, errazkin eta nire. Carlos Ormazabalek, hor jartzen dut, administrazio kontseiluari sinatzeko baimena eskatzen dio, baino esan gabe ze produktu pasari den. Behi keskatzen duen astute betetzen, eta astu zait esatea sinatu eta sinatzen den unean, galera patrimonialak izaten ditu GHK sinatzea gatik bakarrik, produktu hori espekulatiboa eta produktu arriskutsu bat delako, 5,6 milioi euro galtzen dira momentu bat. Kontuetan ez dute asiento hori egiten, ez dute apuntatzen kontuetan, eta auditoriak urte bukaeran esaten du, hemen sinatzearekin 5,6 milioi euro bat dutu zuen. Eta orduan, asiento egin behar esan zen, galera horren asiento egin behar esan zen. Eta ezaguna den moduan, sinatu eta nolak jarri da joan ziren.
Tarduan ere, diru publikoarekin noski. Bitu banketxek kriston opariak esotutela hortan, eh? 1 000 000 euro, dirurik ez uste agatik. Gainera, diru publikoarekin ordaindu zitzaizkien angulak. Eta hola, detailetxo bat, angulenak badirudi mina egiten duela, ze duela, zetakit, 5-6 hilabete, Ormazabalek gutun bat egin zuen Diario Baskon, egurra ematen Iñaki Araskin eta nire, izan abizenekin, eta baina muginan arduradunak zea guztien da, ez? Eta hor dut nik eran eskatu nuen, Diario Baskon, zera horri alde berdinean, letrako buru berdinarekin, erantzun nahi nuela eta egun berdinean, eta baiezkoa eman zidaten, eta nik erantzun egin nuen. Erantzun egin nuen oso edukatua, baino gauzak kontatuz. Larun batean publikatu bertzuten, da ostera gauean telefonoz deitu zidaten. Diario Baskoko lehendakari subdirektora, zuzendari horreak edo, deitu zidan, nire mugikorrera, pertsonalera, esateko ezin zutela publikatu. Oso zuzena nintzela, esan nion, ez niola gauza gezurrik esan, ez nion insultatu, ez nion esan egin, gauza kontatu nituela ziren moduan, eta angulak aipatzen dituela. Angulen asuntoa... Aginak, ba? Angulen asuntoa ezin nuela jarri. Baina hori gertatu da, fakturak ditugu, egia da, badakigu zer jarruten, badakigu... Bai. Baina ez un detalle muy eskaboso. Eskaboso. Angulak ena dirua. Oida. Osea, angulak ez pasada bat. 6 000 euro nahi duziren bazkari hortan. Pasada bat. Baina azkenean guzti honetan, da detallea. Ari gara 1 000 000 eurotaz hitz egiten. O sea, detalle escabroso es el que vayas a comer angulas con dinero público. No el que yo lo cuente. ¿Ves? Bueno. Nahi nuen moduan esan, baino angulak hitza ezin zen agertu. Comida curiosa. Nahi zuen moduan. Gaina, baino, asko insistitzen nuen, ¿ves? Orduan ja azkenean, baino, como una concesión así, puf, comida curiosa. Jarri, baino angulak hitza ez aipatu. Hori da detalle. Horrek esan nahi du mina egiten diela, así que, angulak, zabaltzea. Eta horrek segitzen gaur ditzen, 6 000 euro horiek. Horain uste dut gutxea gordetuko dela, lare hon edo 5 000 euro horretuko da, esan dut den, diruaren erabileraren balizko egutegi baten baitako ordenketak adostu zituzten. Egutegia egina zegoen, egutegia azken egunera arte egina zegoen, zenbat horren duantzan hilero, eta erabileraren, balizko erabileraren araberako egutegia egintzuten. Aurre ikusten dugu, urtebete barru labeak erosi behar ditela, barruan, gotzin gire. Aurre ikusten dugu, enbezortzia bete barru ez dakitzen egin behar dugula. Dena, aurre ikusten dugu. Eta hori ez da oso ekoa, zego barak publikoetan, badakegu, noiz azpin diren batzutan ere, hori ikusten da. Baina ez amaitzen diren ez dugu ezakiko, eta dituan ez behar izaten dugun ere ez. Hori ez da oso ohikoa izaten, baina da modu bat oso ondo lotzeko proiektua. Suapak jakinaren bezala epaitegitara ere eman genitun. Epaiketara epaitegitara eman genitun, bai Kaixa eta bat, eta Banesto, eta bai Pricewaterhouse ere eman genuen. Egun hauetan entzuten ari da asko ez, PricewaterhouseCooperrek zer txosten egin dituen, langileak, enpresarioak, eta langile mugimenduak, eta nola langileok egin behar dugun gehiago, akaso, enpresarioak dutelari, eta bai, eta bai, ez. Bueno, ba, horiek ziren, banketxeen asesoreak, baino baita GHKarenak ere. Ez? Orduan, bai, arraroa da, ez? Bi parte baldin badaude, eta bakoitzak interes kontrajarriak baldin baditu, asesore berdin aukitzea ez da batzorikoa. Kaso honetan, gainera, Pricewaterhouse izan zen asesorea Kaixa eta Banestorena eta GHKarena, eta badakigu, jakin badakigu, Kaixaren asesorea zela, estatu mailan, eta oso negozio potenteak ere ematen zituela. Orduan, bezero hoberena edo ziren bankoak, eta bigarren eskuko edo bigarren mailako bezeroak GHKa, ezta. Horregatik, eta beste arrazoi askorengatik, asesoreak ere eman genitu epaitegira.
Kaixa eta Banestoren abokatua Joanes Labaien izan zen, beste pertsona bat agertzen duen aldaleko guztietan. Joanes Labaien izan zen UTEaren, hau da, FCD Zerbitzu eta Barretabaren abokatua, bera ere negoziaketan baiat egon zen, kontratokutu genuenean, banketxen abokatua, Diputazioaren abokatua aurreko lege gintzaldian, Carlos Armazabal eta BPS eta Amerika bateko gobernuan, eta GHK-ko asesorea. Osa, egon zan, duko guztietan. GHK-an, banketxean, banketxeetan eta enpresetan. Alde guztien abokatua izan zan, izan da momenturen batean. Eta partiduan. Eta bere maztea legebiltzarreko PNV-ko lehendakaria. Bakartxo. Kontratu finantzieroak egiterakoan arautegi bat dago, ez legedi bat dago, bat kontratuaren aurretiko amortizazioa balin badago, edo ordaintzen duzu aurretik, amaitzen duzu aurretik nola kalkulatu behar den ordaindu behar duzuna, fondo batzuk aplikatu behar dira, badaude arau batzuk derrigorrezko direna. Kontratu hauetan ez zegoen horretik. Gabezia izugarria zituzten. Eta hor, lehenengo ez zen produkturik egokiena, eta etzen behik eskatzen zuena, eta gainera kontratua gaizki redaktatuak zeuden. Orduan horregatik ere eman genituen epaite ditela. Epaiketan, Carlos Armazabal joan zen, produktua defendatzera, eta banketxak defendatzera. Berakan deklaratu zuen, produktua egokia zala, banketxek informazio guztia eman ziotela, eta berriren sinatuko zituela. Orduan, eta beste udal batzuk eta beste instituzio batzuk egin izan dute, epaite egitara ere eman, eta jo, bagunt ez benekien, hau, suposatzen zuen produktu honek, edo arazo horrekarri izkigu eta guri ez zegoen guztia kontatu, Eibarko udalak egin zuen. Legegintzaldi, Eibarko udalean, zeuden alkate eta zinegotzien, defendatu dute udalarentzako kaltegarria zen produktu bat zela, eta hori defendatu dute epaitegietan eta epaileek bertan bidatzi dute produktu. Claro, kasu honetan kontrako izan da, kasu honetan defendatu egin dute, eta esan dute oso ondo sinatua zegoela, ezagutzen zutela zintzen produktua, orduan banketxe gol bat ez dute pasatu. Orduan epaileak noski, esatzen ba, ondo sinatu da dema dago, ba, horrela. Eta indarrean jabetzen dute. Sententzia atera zenean ez dute rekurritu hori egin, noski, defendatzeko. Ez dute rekurritu, beraz, lotuta gelditu beraia, ba, ma zazpi urte barru arte, horretzea soak. Eta ez dago atzera horretarik. Nokerrena da, guk epaitegitaren eman ditugu bertan bera usteko. Guk enprese banketxeekin eukit ditugu bilera oso serioak eta hau bertan bera gendituko da. Beraiek unero defendatu egin dituzte, beraiek ez dute rekurritu sententzia, eta orain leporatzen dizkibote guri eta guk horrein du beritugu. Zer dago, ez? Bale, erregimena. Ordena gaioarena. Ei, arriba. Eta ez dago inungo entidadek Europa mailan hori desaktibatu ez dugu. Hau da, ez da, nire dago, banko ez zentral europea dago, ez? Piskat, hon dago piskat oligarkia bat, ez dago demokratikoa, baina ez dago, zari? Gure helburua zen, eta beti esan dugu ez azkenean, hemengo epaitegietan konfidantza zero, ez? Ez dugu ikusi ditugun sententzia, paperak dena batatzen du, ez? Eta ikusi ditugun sententziak ikusita, epaiketak igual oso ondatera dira, eta beti esan dut, epaiketak irabazten ditugu, baina sententzia eratu. Epaiketetan, kriston berituek eta kriston egurra eman dute, eta baina gure azkenean sententzia zirudien, aurretik idatzuta zegoen da, ez eta ikera horretik. Hori gertatu da eta gertatzen da hemen. Eta guk pentsatzen genuen, instantzia guztietara iristea demanda honekin, eta azken instantzia ja Europara, ez? Hemen agortu, agortzen zirenean bide guztiak,
Euska, hemen, postu egin dute. Atera denean lehenengo sententzia, ez da errepubliko. Orduan, ja indarren daude, ez da errepubliko, eta ja bindetiko da horrela. Orduan, guk egin ditugu konsultak Europa, zagaina Europako parlamentuan, ingurumen departamentuan, kontaktu ditugu. Abokatuak, ingurumen teknikariak, eta txalotzen dute gure portaera, gure jarrera, gure zera. Eta haiek esaten digute, ba, es que egon bali badaiteki no beteko absurdo bat, ez pizkat zorra, askenean bigarrengo arazo sistema dela zorra, ez? Eta pizkat hori ez dago zertu publikoak eta una administrazioaren ezina, ez horren aurrean. Elomen finantzioaren bat, dira, eske. Egon badaiteki hori kasu bat da, eta hori da, kasu absurdo, ez zen. Orduan, ez dakit, klaro, hori suposatzen gu abaitari indar korrelazioak izango dira Europa mailan, ez dakit ze, ez? Organo bat egon beharko luke, non, ez dakit zebazte mate bat egon, ez dara la fiktizioa. Nire oso, oso, zean ez, eta oso positiboa, eta horrela, baino, horrelako justizia justua, eta benetan, eta pertsonalki deitu izan dut, eta abioi bat eta nik ere guadaki, abioi bat hartu dut, eta nusela garrapan ez. Eta nik kabun, zauz, hau, ez da posible. Eta hori da, galerak, jendearen jendearen zertu oso. Bai, baina galere, demagun, guk sartuko dugula, Europako ez dakitzi estitu guztietan, esatzen dugula demanda bat, esatzen dugula. Baina gara legitimazioa bat batu bat egin dut. Kasu askotan eta legitzen dio netan, topatzen da dira, ezin dutela legitimazioa ere onartzen. Benego legitimazioa, zuzentzea, salaketa osatzen, alegia. Eta bigarren, hori egin ezkeo, gero GHK esaten badu ez, osondo egin ez egon. Eta GHK da kaltetua, GHK da produktoren jabea. Kaltetua bera guztia, baina produktoren jabea GHK da. GHK esaten badu ondo egin ez egola, zein ari da batatzen. Produktoren jabea esaten du ondo da hola, eta hori egin du. Zein da, indek jatzen erritarrak, ja. Ja, zegoela, gutxi bat ere gondela azte batzuk bordenen, gertatuta, pixkat arrostegi bat, egitu dala baita lehen horretiko txokatzen zuelako, hori ez, transizio energetikoa egin, bezak izan berarekin, hori baita ere seguro egodiala pufua. Hori da, karo, hori baita lehen hori informazio dutzen, ez ez, dan azone ginen, da, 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 hirugarren gaineko zerbitzuak ordaintzeko, bueno, osea. Bai, hori nik uste dut guzti hontan eta hemen atzetik dagoena ez da beti esaten duguna, azkenean da negozioa, ez? Eta negozioa zeinen artean banatzen dela. Zeinek irabazten du zuaten asuntuarekin? Eske, badiru hori da una pelikula detektibes, baina el móvil del asesinato, zeinek irabazten du hontan bakoak? Banketxeen kontra gaur egungo agintariek zerbait egingo dute, ez ikusi dugu ez dutela, hasiera-hasieratik bazekitela ondorio hauek etorriko zirela. Baina ikusi duzu, Europa mailako hainbat kontratuketa txalotzen dutela, zuen jokabide eta hori, baina zer dira teknikariak, ez dut egongo pixo politikorik, edo... Dira teknikariak, dira abokatuak, abokatu bitu guenea, pasaren aztean, nimen... Baina, ordezkari politikorik eta goien aztean, edo... Politikoak, bai, politikoak ere badonde. Gertatzen dena, guztien gantzatik dagoena da, nik beti esaten dut, boterea maiuskulaz. Podere faktikoak, ezak, nahi ez unbezela ditu, baina... Azkenean horratzatik dagoena ez da politikari txotxomilu bat. Politikariak egingo dio mesede, egoera hori edo, ozea, botere horri, eta botere hori ez dago horretzen, botere hori Europan ere badago, eta Europan ere lobiek ere agintzen dute. Orduan, nahiz eta kontaktuak eukik, eta nahiz eta naukatuak, teknikariak, politikariak eukik, badirudi distantziak, ematen dizula pixka bat mugitzeko aukera gehiago, hemen dira gaude oso gotortuak gaiarekin, distantziak ematen dizu pixka bat gehiago, baina hala ere agintzen jarretzen dute dut. Eta hori da, horrelako kasutan eta gehiago erauzte planten kasutan eta ingurumenarekin zer ikusi duten kasutan hiriketzen badute atea gero zain izaten da izatea. Eta atea asko hiriki daitezke. Orduan, azkenean egiten zu topo horrelako pareta baten kontra atalka, etengabea.
azkenen hor dago nada ereduak, eredu ezberdinak direla, ez. Gu plantatzen dugun eredua, ez da bat ere ez bat ere zer ikusi honekin. Hau da, betiko botenean, barka, enpresa, eta banka eta enpresa. Ez da, ez da, bai, Mikel? Eta Banko Europeoan jokoa? Eta, bai? Banko Europeoan jokoa? Banko Europeoan jokoa? Banko Europeoan jokoa? Bera, kreditoa emateko garaian, nola batxeko parola zinear duela GHK-aren inguruan, eta gero, ze erabilpen egin da nasotorrak induzien. Hor, nola getitzen da, bankoaren emateko garaian? Banko Europe de Inversiones ekin dituen ditun horako tratuak ere ekin ditun, ez? Beraiek egin, babitu hau gertatu da, azaldu benien guztia, nola ziren kontratuak sinatuak, nola ziren gauzak, guzti hori azaldu benien. Eta, zeuden bi, bat italianoa eta bestea ezakit nuko zen bestea oso ondo hartu zuten eta jo, ba, ez da posible, ez da kezer ja akordio bat eta diristen ari ginez gania aieiro behitzen ari ginen hiero ez da ez dirurik ez ustea batik kopuru bat eta akordio horako bazegoen sintonia, emailak eta dena ondo zegoen eta ja lotzera gindua zela, aste bete lehenago aldatu zuten ordezkaria. Eta hemendik aurrera bi pertsona hauekin ez dute hitz egin behar, orain arte bankuko ordezkariak zirenak, orain beste bat da. Eta beste hori zen bizkaitarra liburikoa, Banko Europeo de Inversiones egin zuen zuela, abizen euskaldun bat zitun, eta izan ere bai, eta horrekin moztu zen, baina errai. Eta ja ez zegoen akordirako operak. Ze izena izan, no? Ez dizut esango. Gero esango izan. Ez baina nek esaten nuen, posibilitate judizia bat izateko, banko ere, no? Azkeneko ostiko bezala. Hau da, kostia da, Banko Europeoaren jokoa gai honetan. Eta hor dut, zuzenean horri atak egin ezkio. Banko Europeoan ere gaina... Kostia da, eske azkeneko beste gara nire dintzestan garaian. Banko Europeoarekin ere bazegoen, baberak sinatu zen olako aurre akordio bat, berak ematen zuen ontzat data batean, ez? Kontratua sinatzen da egun batean, eta bian jartzen du, zegoenetan sinatzen da. He visto todas las cuentas, y hemos procedido al análisis de las cuentas, y está todo ok, y firmamos el contrato. Y las cuentas son posteriores. Olako joku bat ere bat zegoen, ez? Baina, nahiko genuen hemen, como paia, metan duzun dago, eta inversiones, ja. Baina, horrelako data falseatuak, edozak nola dugu, bazen dugu. Horta nire. Eta, egarri da, txikia. Bai. Hala ez dintzen duten txapatu? Zergatik. Soa pa, firmatzen gati, akinda. Paile batek zantzuen ondo, zaudela sinatuak. Bai. Lehenengo, gure helburua hasiera-hasieratik izan zen Suapak bertan bera gelditzea. Gu guztiok ez ordaintzea, 1 milioi edo 80 milioi edo dena delako hori, ez? Hori izan zen gure lehenengo helburua. Suapen kontra joan behar genuen, orduan banketxeak salatu behar genituen. Sententzia horretatik atera izan balitz, gaizki sinatu zirela, produktu desegokia zirela, atera izan balitzolako zerbait agian hartu zitekeen beste erabakietan, baina bigarren bote batean. Baina berak defendatu zituen ez, sententzia, atera zen moduan, orduan niri kontra zen dago. Eta gainera, nik ere menteko pertsonala ez dut bientzen dela dikiko, Badakit erantzulea dela gauz asko egin ditula, baina nire aukeran, balontza batean jarritan, ingaiagoko nuke bertan bera ustea produktuak eta zama ekonomiko hori ikentzea, eta ez, beste pertsona bati zama ekonomiko hori edo liporatzea edo, ez. Beretzat lehenengo helburua zen, kentzea produktu hori eta zama entzea, silo engila bero bila bitero. Eta, sendatzea hori ez dinkan errekurritu? Ez, GHK zuen eskumen errekurritzako, GHK, horren nera bat zuen ez errekurritzen. Naiz eta gainea, azterketa bat egintzen, eta hor badago formula bat aplikatzen dena da, prosperabilidad edo. Ez, abokatuek daukate formula bat, eta segun eta zenbat diru dagoen jokoan, eta zenbat diru kostatuko zaizun prozeduran abokatu eta kontratatzea,
ba, balizkoa da edo ondo dago errekurtzea edo ez, ez? Eta ehuneko bateko posibilitateak izanta ere sententzia aldeko ateratzeko, ehuneko bata bakarrik, prosperabilidadea positiboa zen. Osea, inbertitu bertzen diru abokatuetan, eta irabazteko aukera zenuena, merezi zuen ehuneko bateko aukerak izanta bakarrik ere. Eta hala ere ez zuen egiaz. Beraien egoera ere delikatu da. Claro, beraiek errekurritzen badute sententzia hori, eta gero epaitegietara joan behar dute, esan behar dute jakitun zirela produktu desegokia zela. Ez? Orduan beraien bueno, egoera ere bada delikatu da, kasu horretan, ez? Hau, horrein konturatu nioz, 2008 ez da, da 2008. 2008an utzi dugu, suapa, demanda, eta bat. Eta guk pasatzen dugu 2012 urtea, pixka bat errelatoa. Idazten, ze gertatu da, etxe santu honetan. Ez, ikusten ditugu gauza arraroa daudela, daudela kontratu batzuk, ikusten dugu proiektuak ez dula bat egiten ingurumen baimen bateratuarekin, hau da Jaurlaritzak baimen bat ematen du ingurumenekoa, eta egin behar zen proiektua eta baimena ez dira bat, ez dira berdinak. Bueno, ez zen gertatu da hemen, eta azte gerak idatzen, baina ez daude aktak, eta bueno, pasatzen dugu urtea pixka bat, aztertzen zen gertatu den etxe santu hortan. 2013an, ekaina, uztaila eta guztuan, erabakitzen dugu, eta hor ja, enpresekin negoziatzen ari gara, eta gu bila hor badakigu, bueno, gauzak ez direla ondo egin, badakigu nola egin diren gauzak, baina frogak behar ditugu, beste bat dut gu beste egiterik. Eta gu badakigu kontratuak egintzen moduan egin, da, eta hor zelden gauzekin, kontratua bertan bera gelditu daitekela kalte ordainiko lehen dut. Baina ez dauzkagu frogak, froga konsistenteak. Orduan, 2013ko ekaina, uztaila eta abuztuan egiten ditugu teknikariekin bilerak. Adibidez, erroste plantako zuzendaria izango zen teknikariarekin bilera ezberdinak egiten ditugu. Bueno, ba, pixka bat, bueno, eta jakitun zinaten kontratua sinatu zen dutenean ingurumen baimena, Jaurlaritzak ematen zuen baimena, ez zuela betetzen. Jakitun zinaten kontratua sinatu zenean aldundiak jartzen duen PTSA ez duela betetzen. Jakitun zinaten baimen guzti horien kontra ere sinatela? Bai. Eta jakitun bat zinaten zergatik ere martzen duten proiektu aurrera. Bueno, ba, proiektua egingo genuen eta gero aldentuko ziren, bai dira. Politika de hechos consumados. Ez? Hori, eraiki egin behar zuten, eta gero PTSA modifikatuko zuten, PTSA da aldundiak ematen duen lurraldean plan territorial sektorial, ez? Hondakinen gaiarekin, Gipuzkoan, nun ubikatuko ditu azpiegiturak. Txiko nabera, hori da PTSA. Hori modifikatuko dugu, kontra erroste plantea egiten denean. Ingurumen baimen bateratua modifikatuko da egiten denean erroste planta. Hori izan zen erantzuna. Erantzunak gainera berak eskuz idatzita, bere letrarekin eta idatzi zizkegun erantzun horiek. Eta guztuan esaten diogu pertsona horre, bale? Nun daude bilera horietako aktak? Zuek orduan Jaurlaritzarekin egiten ikustenean bilera kontatu zenieten guzti hau? Bai, jakitun ziren Jaurlaritzan, beraiek ematako baimen atzela betetzen? Bai, eta bileretako aktak nun daude. Nork parte hartu zuen bilera horietan? Bueno, nik nire ordenagailuan baditut. Kopia egiten nuen, eta nire ordenagailuan baditut. Aktak. Ja, oso ondo. Grabatuko dizuet, zede bat. Emango dizuet akta guztiak, emango dizkizuet zede batean. Jo, ba, primeran. Horrein ja, berandu da, bilar goiztean entorriko naiz, grabatuko dut eta emango dizuet. Bai, oso. Pertsona horrekin bi urtez, egon ginen lanean egunero, eta rollo ona, oso pertsona txegina. Urrengo goizean, etorri zen lanera, inoiz baino goizago, goizeko zazpitan sartu zen lanera. Abuztuak, 11 edo 12 izango zen. Goizeko zazpitan sartu zen lanera, etorri zen gure gure horra, eta horrein grabatuko izuet zedea, eta artekin eta emango izuet zedea, bale? Bai, bai, oso ondo. Bere gure gora sartu zen,
eta amabiak eta laurdenetan edo, SMS bat bidali zigun, gure ate ondute, gure bulegoko ate ondute pasatan, bulegotik irten zen, eta SMS bat bidali zigun. Alaba gaixorik jarri zait, eta bilar emango dizuet kopia. Alaba, zaindu alaba. Harrituta, SMS bat ate pasada, baina bueno, zerbait larri izango da, edo, ba, zaindu alaba. Horreko gunean, bidaltzen dugu beste SMS bat. Eta esaten dugu, atzo nire labetzagon gaixorik, ni nintzen gaixorik munduena. Ez urra esan izuen, gaur ez nahi espango. Eta orduan jasak ezu, uff, ez? Kontutan neuki, pertsona horreken egun eragitek inila danean, eta oso pertsona jatorra eta zintzua, eta horretzen da. Baina ja erretzen dizu, ez? Gezurra esan izu, nola gaixorik zegoen, nore nintago gaixorik, bere gure gure joan nintzen. Eta horren ari batzago. Ere man egin zuen egun ari da. Eta horrein jastutzea. Zer gertatu da nien. Deitzen diozu. Eta a ber, horren ari joa. Bai, bueno. Zut daukazu? Bai. Bueno, ba, horrein txeno amilio. Ez nago etxean. Ja baino, berdin zait. Berdin zait nintzaude. Horentxe noa bila, horrela gai horren bila. Ez dakit nire daukadan kotxean edo ez. Jetxe paraiz kotxera, begiratuko dut eta bost minutu barru dintzen dizut. Da horrake. Zortzen bila, dizitu berion, SMS-ak, e-mail-ak, apagadu koerak horretura. Zago. Orduan, hori ikusita, ja, bukatu eken jarri ginen harremanetan, ja, bidali genizkion imeiak, ja ez ziren, kaixo, ordenagailua, ja ez ziren, ja horrelako, ziren, ja, zuzendaritzak eskatzen dizu, ordenagailu entoratu dezazu, bestela, erabakiak hartuko ditugu, lan postua ere galdu dezakezu, eta bar, eta bar, eta bar. Erantzunik ez. Bi egunetara, demana sartzeagoaz, abuztuak amagoztu, kodatzen dut, jai egun egin da, eta hemen Hernaniko gertzain txera joan ginean, salaketa sartzen. Jarri genuen salaketa, bere kontrako salaketa hori, eta urrengo gunean ampliatu genuen salaketa, ba, informazio gehiagorekin, eta bar, ba, e-mailak, eta nola bidali genizkion, abokatuek bideritako e-mailak. Hori abuztuak 16, guk gure martxa jarraitu genuen, horrenek ja ezerren berririk izan, eta urrengo astean, GHK-an lanean ginean, eta esan behar dut GHK-an lan egiten genuenean, egunean zehar egiten bagenitun bilerak, egan paretako sozinak ziren. Orduan, txegota zebilera egiten genitu, egunean zehar badin baziren, urrengo egunean gukan hitz egindakoak hieri oskan ateratzen ziren. Orduan, bilerak egiten genitu, arratsaldetan teknikariak eta langileak ez zeuden. Arratsalde batean, angun dira bilera batean, timbera jozuten, abuztuak, ogeita piko, ogeita bi, ogeita iru, timbera jozuten, iriki nuen eta ertzainak. Ups, gertatzen da. Bueno, ba, pertsona honek, horrela gai bere mantzen pertsona horrek, salak eta jarri du zuzendaria eta abokatuaren kontra por sekuestro, torturas, amenazas, malos tratos, eta bat, eta pentsa. Ba, horrela, berditu ginen denak. Bueno, egin genidun bilera horietan, eskerrak lan orduan izan ziren, lan ordu normaletan, eta askotan asko bilerak egiten dut batea erkidekiarekin, lankideak pasatzen ziren, eta bar, eta bar. Bueno, salatu gintuen, edo teknikari, abokatu eta zuzendariari, baitu genuela, torturatu egin genuela, tratu txarrak, insultos, amenazas, dejaciones, bueno. Zer gertatzen da, gero denbora bat konturatzen zera, gero abokatu bat hartu zuen, eta abokatu hori zen, Ciudadanoseko zerrentetan zikoan pertsona bat, eta Itxarrondoko kuarteleko bigarren jefearen emaztea. Ez dakit nola, ez dakit kuartelan gazi nola diren, kapitalan, ez dakit nola, eta bigarrenaren emaztea zen pertsona. Hori izan zen bere aurrekoa. Zer gertatu zen, azkenean berak epaiketa egon zen, karo, ordenagailuena tramitatzen hasi aurretik, argitu behar zen, ia torturak egon ziren, ia baiketa egon zen, ia ez, tratu txarrak egon ziren, eta hori argitzen zenean, jabide emango zioten ordenagailuaren asuntua. Ordenagailuaren asuntua egon zen dut eterdi,
tramitazioan sartu gabe. Berak entregatu zuen epaitegia, ordenagailua, 15 egunetara edo eta etzan ezer txoere egin. Egintzan analisis forense bat, bulkadu bat, disko gogorrea zertzegoen, eta hori da egintzen guztia. Urte terdian, epaiketak izan ziren gure kontrakoak. Sekuestro, torturas, eta demostratu, que no había ni sekuestro, ni torturas, ni amenazas, ni bilera arruntak zirela, eta informazioa besterik ez gandoa bilatzen. Sententzia ateratzen zenean, berak errekurritu egiten zuen, bere kontrako sententzia ziren guztia, baina errekurritu egiten zuen. Beste sententzia bat, se ha demostrado que no ha habido secuestro. Ya, pero los malos tratos, otro juicio por malos tratos. La ola egon ginen urte terdi. Azkenean, berari egin zitzaion azterketa psikologiko batean edo, forensek ebatzi zuten 111ko sinesgarritasuna zuela pertsona horrek, pertsona oso fantasiosoa zela eta zilagarrita bat. Baina, lortu zuen urte terdian ordenagailuaren asuntua aurkeztu. Eta ja jartzen gara 2015ean. 2015ko otsailean ordenagailua itzultzen digute. Bitarte hortan, kronologikoki egiten badugu ostera bat, 2013an ari ginen negoziatzen, kontratu apurtzeko, frogak behar genitun eta ordenagailua lapurtu ziguten. Frogak zeuden ordenagailua lapurtu ziguten. Orduan, probarik gabe, ezin genuen bertan bera utzi, xoxe korretu gabe. Orduan, egia betez, 1/3, 1/6 kaltor baina ordenen barra eman. Eta hori egin genuen. 2014 pasazan, 15ko otsailean, ordenagailua entregatzen digute, eta hor, entregatu behala, ja, amaitzen da beste epaiketa, eta ja, hasten da berriro, esnatzen ordenagailu hori. Entregatzen digute ordenagailua, ordenagailu ere ematen dugu, azterketa bat egitea, ia zer dagoen disko gogor horretan. Eta ematen diguten txostenean oso argia da. Inoiz baino goizago lanera joan zen egun horretan? Goizeko 7:00 joan zen egun horretan? 7:13 hasi zuen un borrado masibo de dokumentazioa, eta borratu zituen 71.000 artxibo de forma segura, berreskuratu ez dira. 71.000 artxibo, ezabatu zituen. Berreskuratu genituen bakarrik 189. Eta berreskuratu genituen deskuidu bat esan zelako, papelera nintzak nintzen delako, eta hortik berreskuratu hori zan genituen 189 artxibo zuruik. GHK-ko hori izan zen, 2015ko otsailean txostena eman, martxoa, apirila, maiatzan hauteskundeak. GHK-an gehiagoa berriro, EAJ-PSEek. Aldaketa ematen dute, rrrra, askar-askar, botatzen gaituzte, 5 EAJ-ko kide, administrazio kontseiluan, 5 PSEko denak izonak, da ni gonbidatzen dute. Ez ditzen arbitroa, eh? Ni, emakume bakarra eta EH-ko pertsona bakarra, administrazio kontseilu horretan. 2 administrazio kontseiluetara joan nintzen, 3. Erakoia botan dituten. Eta abisatu, gabe gaur egun zain lagore indik edo. Aldatu zituzten berriro plantilla, aldatu zuten ze pertsonek parte hartuko zuten, eta gaur arte. Lehenengo administrazio kontseiluan, pertsona honen kontrako salaketak egin dituzten. Lehenengo gauza egin zutena. Pertsona honen kontrako salaketak egin du, beraz, hor ere, ordenagailuaren asuntua, hor dut. Lanean zitzen dut? GHK-an ez du lanik egitez, orduan gu ordenagailuaren gatik, zain ez bat zuen zergatzen, ez duzu jarra ditu lanean hemen, konfidantza kurketa bat dago, eta bar, eta bar, eta orain pasaren urteko irailetik uste dut, zerbitzu eta zergatzako dut. Zerbitzutan? Zerbitzu enpresa da, EPTC, Servizu, Antuna Iuria, Murias, Proiektu Basiko Definitibo, Kontratu, Arroz, Plantarena... Toma. Privatuan. Privatuan. Privatuan, baina justu kontratu, Arroz, Plante, egin behar zuen UTEaren, enpresartako batean, ikutular, pertsona honek egin zuen Proiektu Basiko Definitiboa. Proiektu Basiko Definitiboa lagundu zion UTEari 3. Opera horretan egiten, eta horrein zerbitzuetan.
ez dugu esan behar, ikertzen dugu deno, dara, PNV-ko kontabilia enpresa. Alderdiko enpresa da, dirua, alderdiaren mesedetan erabiltzen duena. Kamioiak, hola, hoen ja, aitatu behitut, hau dira, fotonerentakoa, badaude la fotonagoak, eh? Baina, kamioiak, kamioiak ezen gertatu zen. Kamioiak, ondakin organikoa garraiatzen genituen, garraiatzen genuen, Funeseko plantara eta beste kompostagunen plantara. Baina gu kontratatuta genuen garraio zerbitzua, kamioi era berean, epeleko kompostaje planta ere ikitzen ari ginen. Orduan behar genuen amaitu zen kontratua, eta behar genuen kontratu bat, baina urte betekoa, urte terdikoa, bi urtekoa gehien ez ere, ez? Gu gure planta jartzen genuen arte. Orduan atera behar genuen garraio zerbitzu bat, nahiko motza izango zen. Eta teknikariak izan genion, bueno, plegua prestatzen hasteko. Plegu teknikoak, administratiboak abokatu egin zituztela. Plegu teknikoak egin zituen, eta etorri zitzaidan, goiz batean, eta inoa, ja, ez da los plegos teknikos, eta hasi nintzen begiratzen, eta jo, ostras, 2 milioi euro. Urte beteko kontratua, zer garesti, ez, garraiatzea organikoa, baina jo, oso garesti, ez? Eta zui, pero bueno, pues eso, kare, no seke, eta bueno, hasi nintzen aztertzen, eta bueno, nik lezon zinegotzia naiz eta lezon ere izan dugun esperientzia gati, naiz eta orain arte, 6 urte zegoen gabeira beste enpresarekin, orain arte amortizatu ditugu kamioiak, kamioien amortizazio horretzen ditugu, era, hilero, hilero. Duna, amortizatu ditugu kamioiak, nun daude? Pues, pues tienen la empresa, pues claro, la amortización es como el alquiler de los camiones. Seguro, lezon, horretzen diogu, horretzen zerbitzuri horretzen genion, eta amortizazioan esan nahi du, kontratuak amarrute dioten baditu, amarrute eta horretzen duzu kamioia, eta amarrute den buruan kamioia udala egin da, da, ja horretu duzu lako, horretzen ari zain, komo duzu lako. Igual notan komo duzu, eh? Zerbitzen duzu beretzen industrial, eta bar, eta bar. Baina horretzen duzu esatik abitzen. Eta, ah, es, bueno, la amortización de los camiones, esto es como un alquiler. Esan, bueno, a ver, chiquito, txempiska. Abokatu engara joan ginean, bueno, aztertu behar da ondo, kontratua nola redaktatu zen bere garaian, eta bar, eta bar. Aztertu zen, eta esan zuten ez. Kamioiak, jantxe kamioiak dira. Tarduan aztertu genuen eta totalean genuen kamioi oso bat, raioz bat, jantxe kamioiak zena, eta zituen 6 urte, baina behar, eta egiten zuen hemen dipunez eda juntatzen bakarrik, trailer nahiko berria, eta bi, trailer erdi. Eta orduan egin bertzen gauza bakarra zen, gure izenean jarri, edo erdi horiek saldu enpresari, edo beste erdia eros, tratuak egin bertzen. Baina horrek direktzenen bakarra hori izan. Eta joan nintzen nirean bera gana, zan nion, haizu, oentxe ekipo juridikoak esan digu, amortizazio dela, kamioiak erosten egin nena. Orduan, aurreko kontratuko kamioiak deitu enpresei, esan gure izenean jartzeko, ja, kontratu honetara sartu kamioiek, eta 5.000 euro gatik egiten dugu. Eta bere dantzuna izan zen, pues hasta ahora hemos funcionado de la otra forma. Eta zen, pues hasta ahora hemos regalado camiones a empresas. Etzian okatu. Así que pentsa nola funtzionatzen duen, nola ze funtzionatzeko moduak daude. Eta detaile, lege intzaldi honetan, tekniko hori EAJ-ko zinegotzia da, ikusten, kondual batean. Beste detaile bat. Bueno, kontratazioak. Gehiegi luzatzen ari naiz? Bestela, esan, eh? Ni bestela asko dago kontatzeko. Ordu muga bat daukagu behatzitan. Eta, dira? Ordu muga bat daukagu behatzitan, eta dira 8 eta 8. Ordu ez du kalkulatu. Ordu dira, dira. Nahi zuten moduan, nik jarraitu ezake eta asko dago kontatzeko. Nik jarraitu ingo dut, zuek moztu benetan, eh? Uste mazuta, ja, gehiegi dela, moztu. Kontratazioak nola egin ziren. Hor, GHK sortu zenean, 2007ko urte hartan, gobernuan edo GHK-ko administrazio kontseiluan, zauden EAJ, PSE eta Hamaika bat. Eta orduan, erabakia izan zen, bueno, sartuko ditugu, bi Hamaika bateko, bi EAJ-ko, eta bi PSE-ko kide, lanera.
zergatik, eta zergatik posibil izan zuten hori egitea. Ze hor, kontsortzio bat dago, publikoa dena, ez? Kontsortzioan daude mankomunitateko ordezkariak, eta mankomunitatetan udal ordezkariak zinegotziak. Konsortzioa da ente publiko bat. Zer egiten dute 2007an? Kano, ente publikoak funtzionatzeko, kontratuak egiteko, jendea kontratatzeko, eta bar, funtzionatu behar du administrazio publiko bat ezela. Eta beti atera behar ditu, jendea kontratatzeko egin behar ditu, konkursoak, lehiak eta egin behar ditu, eta EPEetan luzatu ditu da. Eta kontratuak horretakoak eta zerbitzutakoak ere, berriak dioguak egin behar dira, eta bar, eta bar. Orduz egiten dute, konsortzioak sortzen du, un medio instrumental. GHK SAS, Sociedad Anónima Unipersonal. Dala, pribatua, da una sociedad mercantil, baina funtzionatzen du diru publikoarekin. Hau da, txoio bat. Da, enpresa pribatu bat, baina funtzionatzen duena guztion diruarekin. Hau da, aurrekontuak dira ilia mugagabeak, ez? Udalek duten aurrekontuak, mankomunitatek duten aurrekontuak. Eta hori egiten dut, orduan, GHK SAU? Hoi ez da GHK-en bakarra. Garai haietan, benenuek ikusuan zehar sortu zituen lantzen izena zuten enpresa guztiak. Eta horako edo eraiki enpresak hainbat herritan, ba, orubeak eskenatzeko, obra publikoak egin beharrean, enpresa pribatu egin bitartez eraikitzeko, kontrolek eta guztiak udaletxetatik eskabatzen ziala, eta hor ikusten zen, ba, Zumaia lantzen, Urnit eraiki, edo hainbat histori montatu ziren, eta horren politika bezala, hau, are, jarraipen bazan, azkenekoa segura asko. Azkenekoa bai. Zaten bestea nintzekoa, portana pikotara gutzien, baina hoi, mantez eta bakar. Bai, azkenean lehen nahi batu dut, hau azkenean da funtzionatzeko mundu bat da. Ez da, eta beti itzaitu, eta beti berdina komentatzen dut, hau ez da ia ondakinen asuntua, eh? Ez da, nien tratamendua, ez. Hau da, funtzionatzeko mundu bat. Eta izan ondakineak, izan errepideak, izan eraikuntza, izan berdin da zer den, ez da funtzionatzen dugu. Eta kentzen diogu kamioiak ondakin organikoa garraiatzeko eta jartzen dugu ezak ezertarako. Baina berdin da, hori aitzakia da, ondakinen asuntua da aitzakia. Da funtzionatzeko modu bat. Eta hau da berdina. Sortzen dute GHK SAU. GHK SAU horretan ez dira zinegotziak, ez dira kargo publikoak, edo bai, presidenteak erabakitzen du, nor dagoen GHK SAU horretan, eta hor manejatzen dira milioiak. Hor dago horrekontu potoloa. Horrek kontratatzen du ere ikintzea erosten dauta. Konsortzioak, ente publikoak, okeia emango dio. Baina kontratazio guztiak egiten dira enpresa pribatu horren bitartez. Sociedad mercantil horren bitartez. Pertsona lanetak ere bai. Eta horregatik kan kontratatzen dituzte, bat bi erakotako, bi deseeko, eta bi amaika bateko. Eta gainera, erreparorik gabe, eh? Amaika bat kontratatutako neskak, ah, jo estoy aquí porque amaika bat me ha metido. Ah, zorionak. Osea, horako impunidade osoarekin, eh? Gero, tekniko bat ere bazen, kontratatuta zukan GHK SAU honek, kontratatu zuen RESA, ingenieritza bat, eta proiektua eta laguntzeko proiektua egiten, eta preguak egiten, eta bar, eta bar, ez? Eta duan, RESA ingenieritzako teknikari bat, egin zuten lehiak eta bat, konkurso bat, edo egin zuten, teknikariak kontratatzeko, ez, administraria kontratatzeko ez, baina teknikariak kontratatzeko lehiak eta bat egin zuten. Eta duan, aurkeztu zen, ordura arte, RESA egin izenean lanen aritu zen teknikaria aurkeztu zen lehiaketa horretara. Aurkeztu zen lehiaketara, eta lehiaketa horrek zituen parte ezberdinak. Eta bat zen, zera bat, ez? Aurkeztun bat, elkarrizketa bat, eta pixka baloratzeko, ze lanak egin zituen aurretik, eta bat. Pertsona hori zen, Gipuzkoatik kanpora bizi zen pertsona bakarra. Katalana zen, Bartzelonakoa. Eta elkarrizketa egin zitzaien egunean, sinatu zen, berarentzako alokairuzko pisu bat, Donostian, 1.000 eurotan, hilero.
egun berdinean, karrezketa egin zitzaien egun berdinean, eta beste karrezketa atzorten dut dienze, ja pixua alokatu zen behitzako. Eta bere soldataz gain, ordaintzen zitzaion pixua, 1.000 euro, gehi, Bartzelonara bidaia, aste burutan bateko. Eta hemengo teknikariak aurkeztu ziren, baina zuten dut azatera. Hori ere kuriosoa. Eta, bueno, gaur egon nola dago dago bera. Gaur egon ez da tera berria, eh? Nola dago gaur egon egon bera. Da ikusten ez zuen. Gaizki edo okerro, ez? Dena ipatu dut, administrazio kontseiluan ez dago lekukorik. Zurruna da, itxia da, informazio eskatzen da eta zuten baten. Eskatu da kontratua. Ban, komunitateek, hau da, azpigitura hori ordaindu behar dutenek, eskatu dute ze kontratu sinatu den enpresekin, urbaz, eta bar, eta bar, eta dena ez dute eman. Dokumento sensibleak dut delako. Ikor la ley de protección de datos. Baina justo, la ley de protección de datos da, el caso base, hau da ekonomiko kino da sustentatzen da azpigitura hori, hori ez da, eta gutxillo, ma komunitate bat egin, alazkenean, ordein du dut da, kontratu horren jabea, parte batean, jabea zaio dokumentazio horien batean, eskatuta ere. Ingurumen baimen bateratua iraunkita dago, aurreko errauste plantaren zako egin zen jaurraritzak emantzuen ingurumen baimen bateratua, guk luzapen bat eskatu genuen, jasatze guten gehienez, hogeita lagoia beteko luzapen eman gartzen dutela, zela, ja, luzatu ziteken epe maksimoa, hau eman diete horrein beste urte beteko luzapena, ezin denean gehiago luzatu, baina egin dute. Epe hori, urte beteko epe hori ere agortua dago, iraunkita dago, ingurumen baino dutelta, baina baina aurrera egin dut. Bigarren fasea esleitzen ari dira orain, hau da, biometanizazio planta eta eskoriak edo zepak tratatzeko gunea, eta hori ere PTS-aren kontra da. PTS-ak ez du aurre ikusten biometanizazio planta bat zuenetan. PTS-ak ez du aurre ikusten ateratzea ere mutik, erroste plantarik itzen ari dira ere mutik, zepen, zepak geltzeko planta. PTS-aren kontra da. Baina, atera dute bigarren fasearen lizitazioa, eta ia hasi dute PTS-aren tramitazioa aldatzea ere. Berez, ez da legala hori. PTS-a indarrean egon arte ezin duzu lizitatu PTS horren kontrako zerbait. Baina hori egin da. Gero 1.200 eurotik gora ordainduko ditugula, 35 urtetan, eta gure diruak txinara joango direla, ze enpresa Urbaser, kapital txinoa da, orain, txinatarrak erosi dute, eta kontratuaren utearen 96%-an dute. Saldu digutena Diario Baskon laute de las empresas vascas, laute de las empresas vascas 104%-a da, hemen enpresak direnak, eta 96%-a txinatara. Baina, hola saldu digute. Eta 35 urtetarako lotura daukagu. Hori, hori jarri aldi izango da, nahi gainean, ez? Lago eta mazei lau proporzio hori. Bai, baino irabazi dute. Irabazi dute, eta ez zegoen leguetan edutzen zehazten izan behar zuen nik hemen guen berrezan. Ez bueno, baina, izan zen ari badira, jode, gertako balitzu ez zela eta batatik batatan, ba, ez hau da, ez? Ez, ez, ez. Nik askotan esan dut, baina erregimenak badu ere bere prensa eta badu ere bitarteko gozeroak. Eta hortxe, azkenean gelditzen dena edo kalean dagoen sentsazioa da, ba, azkenean modemengo esan direla, egin modutenak, gaitzen dira. Guztia da, Urbaser aurkezten da. Guztia da, Urbaser nazionalia da zeinan. Europako enpresa bat da, portanto,
Igotzaio belga izan, alemana izan, magriko izan, oda nada, beste dut bat, kapitala zer nena da. Enpresa. Hori da. Florentino Pérez. Claro. Osterkeria kasutan, azken osterkeria kasutan, claro. Ben baino gehiagotan, bueno. Baina hori da, azkenean hori da dagoena, ez hori da dagoen tegemaneja historia dut. Azkenean nahi patu dudana, azkenean da negozioa, dirutu unikoa, poltsiko privatutara joateko negozioa, eta gu guztion kontura gutxi batzuk aberazteko. Eta hori da, labur-labur esateko guztia, ez? Eta hori da, da. Horregatik, demandaren zergatiak lehenengo lehen aipatu dut argazkiak oin handi emantzean, jarri genitulako, iraun, bulta eman geniolako, ez? Instituzioak jarri genitulako enpresan gainetik. Eta batez ere, eta nik uste dut, importantena, eta hemendik atera behar dugun ondorioa dela, dauden zera guztioi dela, hori ez, diru publikoa poltsiko pribatutara joateko, eta batez ere dela, abisan gabe batez bat, ez? Alorito, guk ez dugu hauteskundetako emaitza ezin dugu erabaki, hauteskundeak izango dira diren moduan, baino ez, inori okurritzea, guretzat estrategikoa diren azpiegiturak okurritzea. Eta hori, hori da pixka demandaren laburpena, ez? Inakitaren jartzen digute lehenik eta behin argazkian batera ginelako, neurtua delako, baino batez ere, abisua HT-arekin zertatzen ari da. HT-arekin txiste da dirudi. Ez, izango zen, kamioiak erretidotik entzeko, merkantzia gara jatzeko, inoxente egunean esaten dute kontrakoa, eta zera hona inozentada esaten dute akailan. Milaka milioi euroko azpigitura bat eta zaizean, eta zera hona inozentada, baina zer eta nahi da jokatzen. Norbaiti okurritzen bazaio noiz bait, HT-aren kontra, edo berdintzaik, metro Donostialdea, edo pasantea, pas, ezak egitzen azpiegituren kontra, norbeti okuritzen bazaio, horrelako zerbait egitea, badakizu. Sienta pertenente. Eta kalte guztiak zuri dukatuko izkizu. Zein da guapoa edo guapa bere burua jartzen duena hor, kasatzen duena hau ez da posible, hau ez da dago, astakeri bat da ekonomikoa, ingurumen aldetik astakeri bat da, hau bertan bera gertuko da. Nork egingo du, noik nor da usartuko da, horretarako egiten ari dira. Horregatik nik esaten dut, ja ez dela gure kasua, ja ez da inakitani, inakitan nire kasua ez dakit nola berituko da, pertsona almaian, baina hortik aratago dugu, hau, honek eragiten dugu guztiak. Eta honek suposatzen du, behar dugula horrengo lege gintzalietan udaletxetara guazenak, baina udaletxetara ez guazenak ere, herri mugimenduak, denak esku loturik egongo berela. Azkenean, onartzen dute, edo asumituta datate, manifa potente bat egitea, ara, egin manifa bat. Asumituta daukate, bueno, kontrakotasuna sortzen dutela, baina gero ia notokizu eso. Osea, egin onaino, baina gero egiten dut. Eta zu baldin bazaude instituzioetan, nahi duzu egingo duzu, baina gure politika ekonomikoak aurrera eman dutuzu. Zu egon da ere, gure ere eman dutuzu. Bestela, aldotaz. Eta nik uste dut hori dela, gu guztiok hartu behar duguna, gostaz. Hauia oso grabea da. Hauia ez da, haino Iñaki, hauia da, gu guztien kontrako ere bat. Eta barra gorriak zertatik duzte aspaldi. Animo eta... Eta... Eta egiten hasi behar dugu. Zuek nola zaudete? Oitan nago lehen. Nola gaude ez zaitan. Egoera nola da. Nola ikusten dezue? Bitu, nik hasi lan hartu nun, mantzia nolako... Bua, tastentzea numero egiten. Tastentzea, ostras, barratuko diatez, soldata bizitza guztiako. Etxe bizitza, eta bai egoa daki. Perak, paratzen nomina. Azentzea olako zeagin, ez? Momentuan da, falta zaizu armasa. Olako zera batekin. Eta gero ia pasatzen zaia, bigarren fase batea. Gainera, bitarte horretan ere pasaiako alkatea amaia, alkatea bila, kartzela ere sartu zuten, laguna dut. Eta orduan erratik izan dituen duzu, pasatzen zu, bueno, dirua da,
eta dirua bakarrik da. Eta nire abadekin apatuko dut horrela. Orduan, ja fase horretan gaude, nire itzat. Fase hori gaindituta ere, ja, bueno, dena erako gertatuko da, berdin zait, aurre ingo dut, bar, plateta garetze txekula batako, eta berri erengo dut gara. Berdin nire. Orduan, pertsonalki fase horretan. Gero nola dauden gauzak, datorren astean, astelenean daukago gure bista Madrilen, aurre bista lagut ez dugu punear, abokatu aldi joaz, soilik, ahi nahukatuak eta gureak. Eta horre egingo da, ba, pixka bat, exposizion de motivos, eta pixka bat, perituek egin dituzten txostenak eta aurkeztuko dira. Gero ja, espero dugu, irailerako edo izango dela epaiketa. Eta nik kalkulatzen dut, hau nahiko dutela erabili, maiatzeko, retorno urteko maiatzeko hauteskundetako. Eta horre, baina pixka bat, pentsatzen dut, sententzia erabili nahiko dutela bereiek kanpainia. Gero ere esan beharra dago, hango kausaren instruktorea, gure kausaren instruktorea dela Margarita Mariscal de Gante. Oh. Aznarren justizia ministroa. Pepekoa, orduan, ez dakit, zego bila karen bidean. Eta hori, pixka bat, alde horretatik ez dakit, ikusi behar dugu, ez? Eta azkenean, juridikoki oso ondo daude gozat, oso ondo dina daude gozat, pinpeka horiak dira. Juridikoki dena ondo egin genuen, legeak markatzen duzuen moduan, prozedura gainea, GHK sau bat izan eta, zuten merkantil bat izan eta, guk momentu hori funtzionatu genuen administrazio publikoek funtzionatu behar duten moduan, sektor publikoko kontratuak den den egin genuen administrazio publiko bat bagina ez dela, udaletxe bat edo kontraktua bagina ez dela, eta horrek esan nahi du, diru publikoarekiko zorrotzagoak izan ginela, izan gintezkena baino. Zerpera genuen, negoziaketa batean, sozial merkantil bat izan eta aukera genuen, diru gehiago eskertzeko. Baina gu, gure buruari jarri genion, administrazio publikoaren bat dintza hori dela, eguneko irutik eguneko zeira. Nahi izan bagenu, eguneko amagaren, horrein zintekeen, eh? Baina gu jarri genion, bat dintza hori, ez esku administrazio publikoa ten moduan, diru publikoarekin ari gara dago. Eta administrazio publikoa batek, hori duen minimoa. Eta orduan juridiko kidena oso ondo egina dago. Gertatzen dena hausia politikoa dela, orduan... momentu politikoaren dara bera. Eta gero astintzen aia pentsatzen eta zatuzu. Eta baina horrek kontu egin zerbitzea doka? PP, PNV, Madrid, horrek kontuak... egoera politikoa, Katalunia... guztien egin zerbitzea doka? Ba, ziurrenik ere, eragina izango du. Orduan, ez dakizu baloratzen. Eta ez dugu garratza. Ni lasai dago. Zulasetza, oso. Eta Josu Bagibar, lasai dago. Ez da ez behak ere goten. Ez da bi mundutan bizik gara, ez? Batetik, badirudi autogobernuan lehenko hirurogeita hamaseian ados jarri gaitezkela. Eta bestetik. Ezin dugu erabaki, oza, ezin dugu bizi intzineradoa da gabe, ondoko partiduak tratuak ina ditu dago. Eskizofrenian bisa marra da. Eta herritar bezala, oso bizitzen gogorra, badago formula bat Frantzian eta ikusten ari naizena, eta ez da egiten munduan, eta da zona sakrifikadas. Osa, nolabait, kapitalismo globalizatu honek, tokatu zaizu, ba, mehategi da daukazula hor, edo tokatzen dela planoan hemen inbier dizugula urtegi bat, eta, bueno, pues, hori gehi beste eta beste, zona sakrifikada, eta hor gu batetik itziten egea, ez da egitzen erabakitzeko eskubidea baumengoa zela, edo baumen gara matzatela, baina ez da detik, lehendik rezola daukagun, rezola inzinera dora da, ino gaipatzen ez duguna, rezola inzinera dora bat daukagun, usu bilen daukate gutxinez bi enpresa sebeso, bat gainera, baina problemak ematen nahi dena, eta herritarra oso bezkauta daude, errani dauzkagu sebeso diru, eta hemen jartzen dugu tenintzen edo ja, dementzia altxama gara, osea, balizko estatutu berri bat aipatzen dugu bitartean, taka, ikari bila da, gibitzen dene seme bat baitzako ez den nahi hori. Gero, torea zari hona dira. Eta, edo gu baguak, ez dakit. Zer dira?
Torean zan joan nahi, hola? Baina, ez eskatzen da hi, daki egin. Baina, hori ez da, hemen baka bertatzen, Katalunian, imaginatu, ze ustelkerik aso zeuden, eta adostasun perdizioen gola egin zitira, eta mundu duzia zekien zer zegoen. Mundu duzia zer zegoen, ozera, eguneko iruarena, ez da batera bea, hoi urte zabazkien atzetik. Hoi nira egitena, aurretik zen bazien ezagit, baina, hoi tali urte, seguro. Eta, di, azkenean, leku ez zutan adostasun behit ditutu beste dutan, ez? Etxe beste arremeia. Etxe beste arremeia. Gaut batzukin, intentioa akordioa, eta beste batzukin ez. Zai, eta eurra eman behar gara gara gian, zinko terbatzen, eta gira, adortasun egin gara, zai. Ez bat egertzi besteak entzen. Etxe hor zartan. Ni egin txue bat arrekiuko, kaso hau, bide giren kasoaren begatza bat zizat. Dekoan zintzen. Ni usai hori zaukat, aspalditik. Ja, bide giren kasoan, ez da legea bai ez dakiz zer ez, han metroa. Metroa jartzen baita, eta metroa etzer behin interpretaziorik. Bari badira, irure unila metro kubiko hormigoi falta diranak, hoi falta dituk. Osea, hoi, gehorre izago prezio, gehizio, gutxizio, baina irure unila metro kubiko hormigoi falta dira. Eta hoi neurtu jena. Hor salida koskora zaukate, behar salida etu, huez aldatu, beste aldatu, beste aldatu, beste aldatu, luzatu, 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 efekto politiko bukatzaien arte. Eta nik genitxu bat erretuko gai hau haren bengatzea izatea. Batez, batez, eh? Aparte, esan duena. Hainoak atxatu dituen esan duenean, abisoan abeatez, hemen badauzkago baita ere, Navarro badauzkago bihiru kasoa. Hor, bastango kasoa bat, Iruña beak salesiarrekin dauzkan akuerdioak eta Irungo, Iruñako udaletxea hor zebilek milioikak eta milioiken gora berako historiekin, baina esan duen ez da, bai bai, zuen ari zuen hori horrekin berako gara eta hau ez ikut. Abizan abeat ez hori, egia da. Eta, ez ikutzea da, bidegikoare ez ikutzea, hau guk erabakitzen dutan ere bezala. Pelebeko agintari batzuk ezautu dizkiu historikoki, ez urruti egun gabe, esaten zuena. Ez du, baina, hoi, urbanismo komisio hori ez da diskutitxo. Barkatu, urbanismo ni naiz, takitxo. Hemen ez da beste diskutitzen, eta bakal egiten zuen, ez da. Prorroga, eta beste da, beste bat, eta beste da, beste bat, azkenean nahi detenako, punto. Baina, hoi da, praktika bat. Urteetan egin dutena, gehiago absolutuak, diran gariarian egiten ditan politikak. Gehiago absolutu, gutak askotan, edo zeitu egiten dagoela, kontuz. Kuriosua izan zen, banketxeek eskatu zituzten horako balintza batzuk edo, ez? Eskitzen zuten ziurtasun bat. Ez? Arroste plantazen azpigitura bat, edo da azpigitura bat, sortzen duena, ez? Jendearen kasarriak izatunak, eta egoera politikoa, aldaketa politikoak, eta horren berdutzi dena dena. Bat, ez gainean, beraia berdutzen dute, eta, orduan, eskatu zituzten garantia batzuk. Eta garantia horietako pentsa, nola dagoen ditua erregimena, eta hori tamal urtetan botera absolutu horretzea, egin zutela konfort letter bat, eta konfort letter horretan, zeatako bat, garantietako bat zan, que no iba a cambiar el marco legal hasta que se acabara de pagar los préstamos. Osea, batzar nagusiei, kentzen ziren batzar nagusiek zuten eskumena legeak egitekoa. Arau foralak egiteko eskumena, kendu egiten zintzaion horrekin. Esaten zan, batzar nagusiek ez dakitzen dugu modan, baina ez dute aukerarik izango arau foralak eginda egoera aldatzeko. No va a cambiar el marco legal. Zuk ezin duzu hori sinatu. Zuk ezin duzu esan ez dala legea aldatuko, hogeita mar urtetan, nola? Sinatu ezakezu hori, eta nola eman dezakezu hori garantia moduan, banketxe bati. Ba hori eman zen. Legea ez da aldatuko. Hori da, impunidadea, hori da hogeita mar urtetan, gehiengo absolutuarekin gobernatzen dut justika. Pero gure zuen, Katalunia zuen. Ordaintzen zuen, baita kontrarioak ere. Nen ikusi dut, PP-ko garaietan, Alianza Popularko jendea, nun ordaintzen zuen, konvergentziako sedean, PP euneko hiru hau dago ordaintzen zuten, eta baina nola ordaintzen ez zuten. Haizu, eskerezte laurarik ez daukat. Zer da kadanek.
Konta lajeta, eta gu hauan, alia eta popularreko, ez da, konbergentzia gotikoa. Bueno, Jaiusek bere biografia autorizadoan, berak onartutako biografian, hau, Jaiusek esatzen duela. Hori esan entendu. Euneko irua, euneko laua, euneko seia, eta euneko amarrak oso berzi batzutan. Eta sabin etxe etxeta. Eta sabin etxe etxeta. Hemen. Hemen, hemen, hemen. Gaur guri nazartu diguzun guztia herritarkik gehiago horren gana iristeko eta zer kodotu eta ematen edo garantia edo? Horrein itzaldi sorta bat egingo dugu, ez dakit hogeita martik gora, itzaldi esote ditu dugun ja dutuak, Gipuzkoan zehar, bueno, Gipuzkoan da iparralde nire pare bat dago. Hori batetik, bestetik, de denbora oso libre gutxi horretan liburu bat idazterena eginez, guzti hau kontatzeko. Eta liburu hori Igor Beltxor ez dakit ezagutzen duzuen, periodista kanaia, gaur etortzeko asan, baina azken momentuan izan zen betorri, berarik bat ere idazten ari naiz, nik kontatzen dut hau, eta berak ja egiten du ja pixka bat zuma urrundu, eta ja beste azpikitura motak, eta beste austerkeria kasuak Euskal Herrian. Noizko? Ez izan nahi dut oso aurreratu dut. Bai. Apirilerako neko benukeia, kanpuzilea gotea, ja, esan nahi. Eta gero, ba, nahi dezuten, da, hor ere hasi ginen zera batekin, zuzendari batekin, hitz egin nuen, egiteko olako kortu bat, edo olako dokumental bat, edo gau zapuztia kontatzen, eta pixka bat irudi ezberdinekin, eta komiki bat ere bai. Nire helburua da, hau etxe guztietara iristea, ez? Azkenean, gero bakoitzak erabakiko du... Bai, gero bakoitzak erabakiko du azkenean alde, kontra, gustatzen zaio, ez zaio gustatzen. Baina informazioa da, gaur egun dago hagun handikap handiena, ez? Azkenean, jendearen gana, etxe guztietara, etxeko zukalde guztietara, iritsi behar dugu, eta gero jendeak erabakiko du. Baina izan behar du, behintzat, relato ofiziala eta relato reala. Baina, ordu horretako komiki bat edo ere bai ez, egitea duzonatzeko... Adire txorra bat, baina zein da gehien zartzen den gipuzkoeko egukaria? Hor ez dugu egingo entrevista. Ez dugu egingo. Debe katu ziren anula izkitza jartzea. Ez, baina, ez zen den dugu. Komunikabidea. Egin zen duten lana, ze gu behintzat, nortzen dut, behintzat gu erran izero eta horren izan egin zilezaket, baina gara eusketaren aurkako mugimendua mugitzen da jendeak eta askotan komentatu dana, ere? Osea, azteko, gure babesa eta elkartasunea akutsi behar dugu, benetan gauzak, ondakin adian gauza importante batean, adarra importante batean, aldatzeko bidea jarri zituzten jendeari. Orduan aldortatik, gure elkartasuna adierazi eta, bueno, laguntzeko gaudela, eta hau egitaldi hau bera horren parte bat izan dela. Eta bukatu horretik, baita ere, errausetan aurkogu mugimendutik gaur batek abisatu ditelako, ez hartu, abisatzea jendari, oita lauan dagoela manifestazioa. Eta, hori, otxaren oita lauan dagoela asmoa, manifestazio alitatxukuren maiteko Donostin, berriz ere, gai honen azpian dagoen gaiari, gure moduan kontra egiteko. Jakinda gauzak zaila daudela, jakin da arrazoi daukagula, eta jakin da, pues, bizitza bai, bala. Osake, mila esker tortzatik, eta... Hauek, motzak, fijo, zuek guztiok, izan behar zute, bozbora gailua. Ni errezerri joaten ari naiz, baina zuei ere, tokatzen zaizue pixka bat, eskenean, gu guztio bera lotua gaudenak. Orduan nau, gugitzen hasi, jendeari kontatzen hasi, jendeari eman zerrenda nun diren itzaldia, nun diren eta mugitzeko jendea itzaldiak entzutera, behintzat ikustea ere beste partea, parte ofiziala ez den relatu hori ezagutzeko, ez? Hori bat, eta gero bestea, kristoren ilusioa egin diala,
Lezokoa naiz, eta lezon, kendu dizkute zintzirik adiak. Datorri nahi zenean ikusi dut bat, eta eman ditu lako. Emozio dut. Tristika dut ez eman dit, benetan. Ikusi dut eta zanduta. Baina, bueno, hori zan inbernuen.